berrifan batekin jasoko zaituzte. Eta bukatzeko bakarrik goratzea urdinduz autismoako pertsonekin, autismoa duten pertsonekin nolabait biztaratzen duen proiektua da, egitasmo bat, eta uste dut autismoa duten pertsonek ere aukera berdinekin parte hartu nahi dutela lagun artean, eta besterik gabe haien izenan botatzea, eta guretzat ere, egunak hobeak direlako zuekin batera. Eskerrik asko azketik. Un cuadro.